Txema Uriarte eta Aline Soberonek Viñetas para el Recuerdo liburua aurkeztuko dute apirilaren 5ean, datorren barikuan 6:30 Bermeoko udal liburutegian. Aurkezpena egin ostean sorasaldia egingo da liburuari buruz. Ohartxo bat, esan behar da Bermeon Serra agendan, liburuaren aurkezpena apirilaren 3 aurreikusten den arren aurkezpena esan bezala, apirilaren 5ean izango dela ostiralean 6:30 Bermeoko udal liburutegian. Bertan, liburuaren egileek adierazi dutenez, 1936ko gudak iraundako hilabetetan Bilboko egunkariek 100 binet argitaratu zituzten, batez ere egunkari aurrerakoiak eta nazionalistetan. Eguna, lehendabiziko euskarazko egunkariak bineta editoriala publikatzeari ekin zion. Horretxek eta beste xehetasun batzuk kontatuko dituzte Txema Uriarte eta Aline Soberonek Viñetas para el Recuerdo liburuaren bitartez.